Kaixo artistak, zein ondo ari zareten irakurtzen. Ja, letra gehienak ezagutzen dituzue, silabak, silaba trabatuak, eta ja, irakurtzen dugunean ea ulertu dugun, edo nola ulertu behar dugun, edo zein truko erabil daitezkeen ikasiko dugu. Beraz, irakurriaren ulermenaren hastapena, bai? Egingo dugu, bai, hastapenari emango diogu hasiera. Orduan, hementxe testu bat daukagu, ezta? Eta gero galdera batzuk, bai? Testu hori lantzeko. Baina kontua da, nola egiten da irakurmena? Bakarrik egiten dugu hor irakurtzea JK, hemen dagoen testua? Ez, ezta? Estrategia batzuk egin daitezke, ezta? Orduan, gaur, estrategia horiek ikasiko ditugu. Zeintzuk dira? Lehenengoa, eta iaia garrantzitsuena. Izenburua irakurtzea. Raluk eta hartza. Ralu, hartza. Eta hasi gara pentsatzen. Hartz bat egongo da hor, ralu ze izango da. Izen bat, ezta? Pertsona baten izena. Orduan, ralu eta hartza egongo dira hor, zeo zer egiten. Gero zein da bestea? Hau primeran dakizu, ezta? Bai, marrazkia ikustea. Eta marrazkian pertsona bat eta hartz bat ikusten dira. Orduan zer, hartza argi daukagu nor den, eta bestean hori izango da, ralu hori da. Agian protagonista, zeo zer gertatuko da haiekin. Eta ikusten dugu zeo zer egiten ari direla. Agian etzaigu ateratzen nola esaten den hori, baina testua irakurriko dugunean, ziur nago aterako dela. Ze haien ondoan zer daude? Hau bai ezagutzen duzuela, ezta? Arrainak. Eta gero ja estrategia gehiago daude, ea lehenengo esaldian zeo zer esanguratxo ikusten dugun, edo azkenengo esaldian. Eta testua nolakoa den. Ikusten dugu, bai, 1, 2 eta 3 paragrafo dituela. Paragrafoan gogoratu zer diren, esaldi taldetxo bat, non informazioa banatzen den, ezta? Agian horrela hasiko da testua, gero garatuko da, eta amaieran ja bukatzen du, ezta? Orduan hor jartzen duzu zer, arrantza hitza, egiten dute arrantza. Orduan ja agian jakin aldugu, arrantza egiten ari direla, ezta? Eta estrategia txiki horiekin, testua hobeto ulertuko dugu. Orain, zure txanda, pausatu bideoa, eta irakurri behin baino gehiagotan. Zuma jarriko dut, bai? Eta zuk irakurri, bai? Eta horrela ea ulertzen duzu. Listo, ezta? Ze moduz? Ulertu duzu ea galderekin, baina ezpada nik ere irakurriko duk. Ralukek eta hartz txuriak toki berean egiten zuten arrantza. Baina hango arrainak agortu egin ziren. Ralukek arrantzarako toki berria topatu zuen, eta arrainak ekartzen zizkion hartzari. Egun batean, Raluken semea hoztu eta gaixotu egin zen. Hartzaren familiak ezkeronez beroa eman zioten eta sendatu egin zen. Ze polita, ezta? Orduan, lehenengo aldiz irakurrita agian kostatzen zaigu, baina behintzat informazioa lehenengo paragrafoan, ezta? Irakurtzen dugu, haiek arrantzan zeudela, baina ja arrainak agortu egin zirela, bukatu egin zirela. Eta orduan Ralukek arrantzarako toki berria topatu zuen, eta hartzari laguntzen zion arrainak ekartzen. Baina gero Ralukeri zeo zer gertatu zitzaion, ezta? Bere semea hoztu eta gaixorik jarri zela. Eta hartzaren familiak aldrebes egin zuen, ezta? Eskerronez, eskertzeko, beroa eman zioten eta sendatu egin zen. Beraz, pentsatu, zer egin duzu testua hobetu ulertzeko? Estrategia hauek egin dituzu? Behin baino gehiagotan irakurri duzu, agian 3 aldiz, eta gero eta hobeto ulertu duzu? Ezta? Horri esker, agian, gero beste estrategia bat izan daiteke, zein galdera dauden kontutan hartuta, Raluk aritzen zen arrantzan.
Nola aritzen zen arrantzan? Bakarrik ala hartzarekin. Behin arrainak egin ziren. Arrainak zer? Beldurtu egin ziren ala agortu egin ziren. Eta azkenengo galdera. Beste leku bat topatu zuen. Nork topatu zuen beste leku bat? Ralukek ala hartzak. Ba hori, berriro irakurrita, agian gogoratuko zara, eta primeran erantzungo duzu. Beno artista, espero dutzuk gustatutako testuren bat topatzea, eta irakurtzen jarraitzea, ze irakurmenari esker gauza pilo bat topatzen ari gara. Beste bat arte.